Kaixo Joseba, ni Marijenaz, ongi etorri Eskoriatzeko paraje honetara. Hau da, nire hortua. Ni berez kaletarra naiz, hainbat lanetan ibili naiz, eta oindala 14 urtetik, buelta bat emun nahi dute niri bizitzai. Nire aitza eukizauen hortu txikitxo bat, herrixan, eta ni txikinatik bebai ibili nintzen, hortuan, berarekin. Eta igual horregatik, daukot horre sartuta, ez dakit lehendik, hasi nintzen hortu txikitxo bat jarten, eta gero, ondixagoa. Bidea ez da izan oso erreza, ze lehenengo terrenua hartu behar nauen, edo topau terrenua, zenik kaletarra izatez, ez neukan ez, orduan hasi naiz de zero, ez da? Gero bebai, fan nintzen deriora, ikasteko zelan landatu, zelan, hortua buruz danak, ez? Nire hortua ekologikoa da, eta hortua handitzen joan enien, kontsumo talde bat sortu nauen. Taretxabaletan, daukot 20 familia inguru, eta aste artero banatzen dut dagoen hortuen. Osea, produktua da garaikoa. Oin, esazoi hontan, daukot baba handia, edo baba beltza, daukot baratzuriak bebai, daukot idarrak, porruak azkenak, asak, eta gero negutegi xean bebai daukot zarbak, espinakak, letxugak bebai, tipulina, apioa. Oin hortua, bastante utzik ikusten duzue, ze nabil prestatzen, udaberrirako, udako gauzak jarteko. Oin garai honetan, sasoikoa dagoena da baba beltza. Eta hau normalian ere egiten da, urrian, azaroan, inguruan ere egiten da. Hau bastante handia da, horregatik deitzen da baba beltza, baba handia. Hau adibidez, errezeta bat itxeko, gozitzen da, eta gero sofrito batekin egiten da urdiazpiko batzuekin, eta oso geratzen da. Babaz gain, bebai oin sasoikua da idarra. Oso onak egoten dieia, jateko moduen. Menestra egin leikezu, bakarrik edo patata batekin, egosita, gozua geratzen die. Une honetan espinaka bebai badaukat, eta dieia azkenak, baina ederra daz. Joseba, hau dana jaso dut zuretzat, baina ez dakit nola bidali, hazik etorri bizara Eskoriatzara nire hortura. Agur!